neurri drastikoak hartu behar dira. Konfinamendu totala egin behar da. Eta produkzioa eta ekinbide ekonomikoa murriztu egin behar da. Bestela ez dago modurik aurre egiteko pandemia honi. Eta hori da proposatzen duguna. Eta baita ere, eta honekin batera, koronavirusaren testak egitea ahalik eta populazioaren sektori gehienei. Ezin daitekeena da, momentu honetan egiten den gauza bat egitea eta da sintoma larriak dituztenei bakarrik egiten zaio testa. Ero beste batzuk, elite batzuk, ero hori ordaindu dezaketeenak sanidade pribadoaren bidez egiten dituztela testak. Ez testaz publikoki eta behar duten guztiei inbertzaio jakiteko noraino heldu den koronavirusa. Tresnen inguruan, labur esateko. Bai bat osatu behar da, enpresario, sindikatu, instituzio eta alderdien artean, bai Nafarroan eta bai zertarako etorkizunari buruz hitz egiteko. Etorkizuna ezin daitekelako eraiki errezeta zaharrekin. Errezeta zaharrak frogatu dute noraino arazoak besterik ez dituzten ematen. Orain frogatzen ari gera, zein da neoliberalismoa planteatzen dituen errezetak eta horiek zer ondorioak dituzten. Beraz, etorkizuna bai, amankomunean eraiki beharko dugu, baina errezeta berriekin, errezeta sozial eta komunitarioarekin. Bukatzeko, gure babes osoa, langile publikoei, koronavirusaren aurrean lehen lerroan dauden osasunbide eta osakidetzako langileei, baita ere supermerkatuetan eta beste alorretan dauden langileei, langilegoai nolabait ere orokorrean egiten ari den lan mardulagatik. Eta azkenik gogorapen bat presoentzat, gure preso politikoentzat, oso goera larrian dauden presoentzat, gaixotasun larriekin, adin handiarekin, daudelako toki batean nolabait ere bere bizitza arriskuan jartzen duena. Eta baita ere gure maitasun osoa bere senidei, badakigu momentu larria pasatzen ari direla. Euskal Herria gaindituko du, seguru, pandemia hau, Euskal Herriak aurrera egingo du, baina aurrera egiteko beste errezetak behar dira. Animo eta aurrera!